etorri K-vitamina espaziora, podcast bat non Eibarko tokiko merkataritza ikusarazi nahi dugun. K-vitamina, Eibarrek behar duen vitamina, komertzioaren vitamina. Gaur Jon dugu gurekin, Artara proiektuaren buru, kaixo Jon eze moduz? Kaixo. Hasiko gara galderatxo batzuekin, lehenengo nola hasi zinen zure proiektuarekin, zer bultzatu zintuen artisautzako zure irekitzea? Zeran hasi nintzen proiektuakin, hasi nintzen Artara proiektuakin, hasieran Artara zanakin, 16 urte do nitxunian, ze gabon batzutan hartu nitxun nire lehenguzu guztien opariak, kajak, eta etortzen ziren lehen alambre batzuk, ez dakit, muñekua edo kotxia edo danalakoa lotzeko kajara, eta horrek alambreak hartu nitxun da jolasten hasi nintzen, da inion erastun bat amari, belarretako batzuk nire tiari, eta hortik hasi izan, hasia nolabait, gero Artara gaur egun dan bezalakoa izateko. Hasieran hasi nintzen eitzen belarretakoak eta koiarrak eta zelan da, Jesus, esango dut, argia polimerikoakin, eta gero ja pixkat evoluzionatzen juntzan karreran sartu nintzen, pintura ikasketak egin nitxun Bellas Artes zinean eta pinturan espezializatu nintzen, da nintzen tote bajak margotzen, oso modu organikoan garatu da beti. Eta gaur egun arte ezin nintzen margotzen eta ez naiz geratu. Eta gaur egun nik margotze ditut nire oialak eta nik konfezionatzen ditut nire osagarri guztiak, baina sortu zen modu oso natural baten, bai. Bai, urrengo galdera horren inguruan zan, baina kontatu pixkat gaur egun segiten dozu Artaran? Gaur egun Artara da pintura eta joskintza lotzen ditun proiektu bat, sortzen ditut produktu jasangarriak, beti material organiko eta naturalak erabiltzen, eta sortzen ditut komplementuak, motxilak, poltsak, nezeserrak, pixka danetik. Nik sortzen ditut patroiak, nik josten dut, nik pintatzen ditut oialak, eta orduan da pixka proiektu bat joskintza eta pinturaren artean dagona. Eta gainera kasu gaur egun punto de venta, ez da? Bai, zabaldunean oindala 2 urte ja. Madre mia, 2 urte. Bai, 2017an sortu zen Artara berez, baina hasieran etxean itzen eban lan. Eta heldu zen momentu bat, urtetzen dut etxetik, eske nahi sartzen. Eta lortu neban, amak lagundu zestan, lokal bat erosteko, ez dau Eibarko zentruan, dau Miguel Aginaga kalian, baina, neria da, anitzen dut lan, handakate laneko espazioa, eta den dabe, bai. Hori da. Bai, bisa batera. Ze ondo. Eta, bizkat, hitz egiten ari gara, merkataritza Eibarko komertzioari buruz, hori bultzatzeko, eta zein izan da tokiko merkataritzan ekiteko erronkarik handiena, pauso hauetan? Nik uste dut, lokalak bilatu, alkilau, berosi edo hori dela zaiena, bai. Osa, uste dut, karo, niri pasau jatan adiez, nik baldin bezala gazte sortzaia edo gazte emprendedoria, ekintzaia, badauz laguntzak. Baina, klaro, nik ez neban lokala zabaldu behar nebanian hasi proiektua, ez neban urte batzuk lehena, orduan lokala zabaltzeko ez nekan laguntzarik. Eukin neban lokal zentroan ez dauzen lokalak zahar berritzeko laguntza bat, Eibarko udalana, baina hori zen gastuaren zati oso txiki bat. Eskertzen dala pila bat, porque... Baina ez dago... Lehen hau, artisautzan gainera asko pasatzen da, zu normalian lehenengo esara azten, venga, artisaua naiz, ontsasin naiz, lokal bat ipintzera noia. Hori ez da izaten normalena. Normalian igual jende hasten da ferietara juten edo lako gauza. Bai, lehenengo etxean itzen dozu, azokak itzen dozu, eta gero ikusten dozunean, pixkat badoiala, igual planteatzen dozu lokal bat txabaltzia. Eta karo hor, esaren ez ekintzaile berria, ez dakazu laguntzarek. Eta nik uste dut negozioak, orokorrean negozioak, montatzeko arazo handiena hori dela. Ez dagoela, gaur egun Eibarren,
da insosteniblea lokal bat alkilatzia, 3.000 eta piku, 2.000 eta piku. Berria baldin bazara, ez ez dakazu zerekin ordaindu. Bai, zentruan izateko, ez da, holako presioak. Claro. Eta zentruan ez baldin badozu ipintzen, ez da pasatzen jenderik. Orduan deukitze bezala tailerra o denda, pues ez dakit, inork ikusten ez daren leku baten. Eta adibidez zure kasuan, badakit denda batzuetan ukitzen dituzula zure produktuak, ez da? Naiz eta puntu bat eukizuria, beste dendetan saltzen dozu hartarako produktuak? Bai, nik gaur egun dakat Bilbon, Cabecita de Ajon, dakat Ondarrun, Anien, dakat Iruñan, Runan, eta hori. Ibarren bai egon zinan. Ibarren ikusen bai zuzen nire gauzak, bai. Niretzat hori oso ondo dago, marka asko. Azten diren marka asko horrela azten dira, ez? Ez bakarrik bakoitzaren puntuan, baizik eta beste lekuetan bai. Bai, karo, azkenean ez baldin badakazu puntu fisiko bat, jende transito asko dakana, pues behar dozu, ez? Beste leku batzutara irban zure produktua, eta pixkat ezagutzera emoteko, bai. Eta zer da jendeak gehien baloratzen duena pieza hauetatik? Nik uste dut jendeak gehien baloratzen dabeena dala dedikatzen diozun denbora eta jartzen diozun pasiua itzen dozun horri. Eta dala, nik beti esaten dut, nire produktu bakoitza naizta kolekzio bat atera eta kolekzioko oialak X izatia adibidez, poltzo bakoitza bakarra da. Zer, karo, nik margotzen dut oial zati handi bat, eta hortik ez dakit zema poltsu urtetzen dira. Gero ez da egongo beste bat berdina, izango da ezberdina. Inoiz ez da berdina. Eta ez nahi saiatzen bez, izateko. Ez dut ipintzen, ez nahi saiatzen oial dana berdina itzen. Nire asmoa da beti igartzia dala bakarra. Eta zuk dakasun pieza bakarra izango dela aseguratzia jendean. Eta pentsatzen duzu bai jendeak dauela gero eta horri importantzia gehiago moten edo nola ikusten duzu pixkat komertzioaren momentua, ointxe bertan, nola ikusten duzu? Oso zaila. Zaila, ez? Bai. Momentu zaila pasatzen ari dela. Bai, komertzioan, orokorran komertzioaren goera, ze gainera komertzio oso nagusia dakagu, hemendikan 15 urtera Eibarko merkatarien portzentaje handi bat jubilauta egongo da. Bai, justo beste batzuekin hitz egin dugu, ze kasu horiek dira justo eta animatzen den jendeak horrelako komertzioak hartzera edo bakoitza beria irekitzera pixkate hori hemendikan bai nahi dugu bultzatu, ez? Bai, gertatzen da, karo, nik uste dut, komertzio bat irekitzia o proiektu bat hastia da responsabilidadia, da lana, da orduak sartzea inor baino gehiago, da mugidu inbar zaitxu, ez baldin mazaitxu mugitzen, ez tozu eitzen, sakrifizio hori. Bai, hori egia da, baina beste alde batetik beharrezkoa dela uste dugu, ez da, ez baldin badauz komertzioak azkenean hori bizitza ematen dio herriari, ez? Bai, jonin, nik uste oso tristia izango dela, ikusten da, komertzioen gainbera eta pasatzen zara Eibarko kale batzutatik da, se alkila, se vende, eta niri tristura ematen ez da personalmente, lehen Eibarrek kriston historia daka komertzioan inguruan, inguruetako jende dana, etortzen zen Eibarrera erostera, etortzen zen merkatura, etortzen zen erostera zapatutan o ostiraletan, ze euren herritzetan esan, horren beste, egisa. Hori, gube bai, biztanle moduan egin behar dugu pixkate hori apoiatu, ez? Pixkate, tokiko merkataritza bultzatu, hemen erosi kanpuan baino, orduan. Bai, nik ustot, baietz, hortara, ustot, generazio berriak ezitu behar duguzela, edo ezitu behar garela, bertakoa erosten. Eta uste galdu behar dugula pizka kontzientzia hori de... Ez que ninoa, ez dakit nora, ez dut markarik izango, baina lako gigantesko batera, eta eske temporadako erosi alditxut, 15 gauza. Bai, precision kontua, bai online erosteko hori bebai egin daue, pizkat mina, ez da...
Komertzioei ez dakite jendia dau pizkate Bai, aukera guztien aurrean. Bai, nik uste dut dela, alde batetik, online erostian aukera, karo, mundua zabaltzen jatzu, ez, lehen bakarrikan herrikua sekasunean, oso hori zeuan eta listo, eta karo, onlineak mundu bat zabaltzen detzu, horrekin da dela mina, eta bebai, ez gaitzuela ezi baloratzeko bertakua. Hau da, pues betiko okinak eintzen daben ogia, betiko zapatarizak eitzen detzun arregulua zapatan zei gustatzen jatzu da konpondu nahi dozu, beti den deuki dabenak eskaintzen detzun arropa. Ustot, bertakoa baloratzen ezitu inbar dela jendia. Bai. Osea, ez gara jaiotzen holan, sin mas, bertakoa baloratzen. Nik ustot, balore horiek transmitidu inbar dirala. Bai. Eta nik txikitatik janditzutelako, asko. Zen ere ama, nere aita, oza, danak egon dira, como oso gainean hortarako, baina nik ikusten dira dineko jende asko ez dakala preokupazio hori, ez dakala balore hori. Bakarrikan, badirudi denda bat izten denean ikusten dugula eskaparatea ja argi gabe, ja, como, itxi dabe, baina ez, karo, itxi dabe, igual ez dugulako horrakuten edo azkenean edo... Bai, klakitzen dezkun momentua da hori, ikusten dugu, ostras, itxin dau. Eta ez jakon ondo juten? Ja, zelan jungo jakon ondo, ez balde mazera juten. Eta, ez dakit, nik ustot hipokresia puntu bat bebai badagola, ze nik nahi dut niretako lan baldintza duinak, lan baldintza onak, eta nik reivindikatzen ditutez edozein lanian, berdin jata irakasle, banku baten, igual jata zertan, udalian, edo nahi duzun lekuan itzen duzun lan, zuk reivindikatzen duzu zuretako lan baldintzak, baina gero, erosten duzu, lan baldintza horiek bermatzen ez dituzten lekuetan. Ostras. Bai, ja da, pizkate kontradezir, ez, edo... Claro. Kontrajarria da, eske kriston, eske da gure buruari arrisa botatzia, babestu beharrian amengua, lan baldintza duin hoien alde, egunero lan itzen da bena, zuk eskatzen dozu zen baldintza berdinak dirala, soaz eta erosten dozu, baldintza horiek betetzen ez dituzten lekuetan, eta orduan da, como, ostras, eske, claro, quiero derechos, pero pa mi... Kontzientziatu beharko ginateke gehiago. Bai, nik uste kontzientzia falta dagoela. Badagoela... jende bat, Badago, oraindik eta gazten artean bebai, pixkate hori piztu da sostenibilitate arloa, tokiko merkataritza, baina oraindikan lan egin behar da. Eta bultzatu behar da. Nik uste baietz. Eta nik uste hori, egin behar dela, eskolatik, etxetik, sare sozialak bebai erabilialdi. Zanetako sare sozialak da herramientat superpotentia, gazte jende hori ekartzeko. Eta nik uste behar dala. Baina, klaro, nik ulertzen dut jubilatzeko puntuan dagoen pertsona bati esatia sare sozialak erabili behar dozuz, super saia dala. Bai, saia da, hor dago bai. Baina, bueno, horretan egon biagara bai pizkat bultzatzen hori, eta, bueno, amaitu baino lehen, norbait etortzen bada ona eta zerbait ireki nahi duela, komertzio bat ireki nahi duela esaten badigu, zer aholku emango zenioke? Gaztia, nagusia, bere proiektua, beste batena hartzia, berdin da. Nik esango nion eitzeko apustua. Sinesteko aldala, modu baten ez baldin bajatzu urtetzen, beste baten, moduak bilatu aldozuz, online berbetan gandera, ez? Pizkate mone sare sozialei ikaina. Eukitzia inguruan sare bat, lagunak, familia edo zer, hori sostengatzen da bena, ze pasauko ditu ordu asko lanian, eta hori sostengatu inbar da, eta seguramente momentu gogorrak bebai. Eta gustatu bai izango niola, ahazteko
ez pentsatzeko danik sortzu duko lan bat. Ez da erreala. Bai. Gehiago, beti da gehiago. Baina azkenian zure proiektua baldin bada beste modu batean eramango dituzu, ez? Ordu gehiago edo egitea edo. Bai, nik esango nion eitzeko. Animatzeko. Osea, behar dala. Nik uste munduak behar da bela. Pasioz gauzak itzen ditun jendia. Bai, ados nago. Bai. Bueno, hau izan da danan, Jone, mila esker hemen egoteagatik, gurekin partekatzeagatik, eta, bueno, hemendik beti nahi dugu bultzatu tokiko merkataritza eta proiektu berriak ateratzea, Joneren moduan, bere proiektua kontatu digunez. Eta, bueno, eskerrik asko, eta urrengo astean edo ez dakit noiz izango den, baina beste pertsona bat ukiko dugu hemen hitz egiten, eta eskerrik asko. Agur!